Eta identifikatzen du, sektakoa da. Hori da, badaka, segituari identifikatzen duzu, ez da? Hori da bertutxo, da? Berdinak, da. Euskara aldeak ere, erakutsi du lehen hitza euskaraz egiten. Eta gainera baita ere, euskarari eusten gazteleraz edo erderetan egiten balin bat dute. Zenbat eta defeizu egertatu, ba, adibidez, taberna batera sartu eta zu zure euskaraldiko txaparekin, zure indar guztiakin esatezu. Bi kafe, mesedez. Eta tabernariek esaten dizu, ke? Eta zuko jarraitzen duzu, bi kafe, mesedez. Jarrai kortasuna eta ekin, eta ekin zori euskaraldiak ere erakutsi digu. Hori oso garrantzitsua da, eh? Duten auzoa Donostian. Euskaraz gehien ulertzen duten auzoa. Igeldo. Ba, ez. Ez. Zein da, zuen ustez? Egia. Ez. Egia izan zitek, batzu txuleta bat bite, Zubieta da. Eta hemen nik liska bat, kontuz? Ba, ez du usurbilarra. Ni usurbilarra naiz. Kontuz, hemen liskar bat eukide zakegu. Ja. Baina hori ere izartuko, bale, igeldo utziko da, baina... Ez nazko. Gero, Zubieta eta gero da igeldo, noski. Igeldo dago, laro gaitik gorako, euneko laro gaitik gorako ulermena daukana, Zubietan euneko laro gaita zortzia, baina ez pentsa beste askoretan, hau da gehienetan, Donostiako auzo gehienetan, euneko hirurogei, laro gehi arteko pertsone ulertzen dute euskara, beraz, nirari, nik uste dut, eta gutxiena direla altza eta bidebietan ere, euneko hirurogeia. Berak, ez dago aitzakiari, bat Donostian ere, euskaraz, lehen hitza eta euskaraz bizitzeko. Hori matematikoa, matematikoa. Hori matematikoa diote. Hori zientzia da, hori matematikoa da. Hitza, lea, berba. Hitza da komunikatzeko dugun tresnarik indartuena. Hitzarekin azaltzen dugu nor garen, zer nahi dugun eta nora goazen. Hitzez osatzen dugu gure memoria eta amesten gure etorkizuna. Hitza eskainiz eta hitza eskatuz jokatzen dugu hau bizi edo belarri prez. Hitzekin eraiki ditzakegu zubiak, josten ditugu sareak. Hitzez sentitzen gara komunitate. Ekintza, ekimena, ekina. Ekintza da motivazioa gauzatzeko tresna. Nahi dugun hori errealitate bihurtzeko baliabidea. Ekimenen bidez piztu dugu komunitatea. Mantendu dugu sua bizirik. Ekinez lortuko dugu kalea irabaztea. Ekintza herria gara, milaka lagun mugiarazi eta auzolanean aritzeko gaitasuna duen herria. Hitzak mugitzeko eta mugiarazteko boterea du. Hitzez ekinez gu geu mugituko gara. Eta gure ingurukoak mugiarazteko ditugu. Bai, baita mugiezeinak diru ditenak ere. Eutxi hitzari, bultza ekimenarekin, orain bat agaraila, jantzi txapak eta gora bihotzak. Berriro txapa horiek, gora txapak! Gora txapak! Goazen atzera kontua egitera. Iru, bi, bat, ogi etorri, euskara! Bueno, esta que todos son los